Kaixo, Itziarrira Zabalbeitia naiz, eta IMH-ko Ingeniaritza Dualaren Unibertsitate Eskolako enpresa tutorea naiz, eta azalduko dizuet nola egiten dugun enpresako jarraipena. Talde bat dago, tutore talde bat zure jarraipena egingo duguna, ez? Enpresako tutorea eta unibertsitatean enpresako jarraipena egingo duena eta baita ere tutoretza akademikoa egingo duena. Behin enpresan hasten zeranean jalanian, ni juniko naiz enpresara eta bildu egingo gera. Hor bilduko gera enpresako tutoria, zu eta ni. Eta zertarako benetan hor definituko gogu zein den perfil profesionala. Zer espero da, ze kompetentzia zerrendatuko ditugu, bai enpresak espero ditunak zuk lantzia ingeniari bat izateko, eta baita ere gradutikan dauden kompetentziak bukatzeko baita ere ingeniari bat izaten. Nola bideratuko dugu jarrepena, nola bideratuko ditugu jarduera kompetentzia horrek bukaeran lortzeko. Behin dakagula ja perfil profesional hori eta kompetentzien zerrenda definituta jarrepena egin behar dugu. Orduan, imagina hau dela epe luzeko definizio hori kompetentziena, hemen gaude eta hemen izango zerate ingeniariak, ezta? Jarrepen hori zertan datza, benetan, tarte hau, pusketa txikietan banatu eta ebaluazioakin pusketa txiki bakoitzari. Eta ikusi benetan lortzen ari zeraten helburu horrek. Ebaluazio bilera guztiak enpresan egingo dira eta hor ikusiko da, benetan helburuak lortzen ari zeraten. Eta ebaluazio horretan, batzuetan helburuak ez dira gaindituko, jarriko ja ekintza zuzentzaileak. Eta aurrera, eta hurrengo 6 hilabetean berriz ebaluatuko dira, hori da bidea. Iritsiko momentu bat ulertuko dozula, sentituko dozula zein dan dinamika, eta lidergoa eta dana eramango duzu bilera horiena. Perfil profesionaleko kompetentzia horiek garatzeaz gain, baita ere, enpresarekin lotura duten proiektuak ere garatzen joan beharko da ikaslea. Benetan aiatzea momentu bat ikusi ditzen dozu, sentitu ditzen dozu, eta sentituko dozu, benetan ulertzen dozula nola egin jarraipena, bizi dozula benetan zuria dan gauza bat bezala, eta hor ja bidian disfruto egingo dozu. Gozada bada ikustia nola ikasle langileak bukatzen da benean, benetan ikustezu garapen profesional bat egon da, kompetentzia horien definizioa bukaeran ikustezu, lortu india. Ez bakarrik hori, haratago juten gera, ez da bakarrik garapen profesional hori, dago garapen pertsonal bat, heldutasun maila bat oso politxa.